Hey, I'm going to see the Chases. Arre, tu t'ai gustat? Va a motel. Oso, oso, gaiz ikustenak. Etzekian noa jota, egun oso txarra pasatzenak. Nola lortu egin ere kontaktua? Amak, emantziak. Aha. Ta sentitzit, eh? Bazekin lanpetuta bile da, baina galdera gehiagi izkiat buruan erantzunik gabe. Adibidez? Lan bat ardiat. Ikasi dienarekin zer ikusi ediken zerbait. Arkatu? Joder, unertxitatea oizter dekordun. Kurrikuluneko lerro puta bat edo? Bueno, hau behintzat bakek. Ja, ta? Bueno, eta beste zerbait? Maitasuna. Duak zezkat. Sentitu diat, bizizan diat, zerra hori, baina... Bi patxaran. Larumako betako zera hoi, barran bestaldeko neska hoi. Barraitako sentxazio hoi ze hostiek. Opa. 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 Joder horrek, konpromezuak. Hoi pitarra dik, eh? Bai, oso ez dagunek. Gotzua. Zaporia oitzea ez da oso erraza, baina betetze omendik. Eta atzeko hoi, konpromezu eza, uzimuzkoek. Atzeko hori antzekoa. Festeka ingozua, baina tarteka ondo sartzek. Oitako bat. Bi, mesez. Ostia, talde batean jotzeit. Hau jartuek ez? Duak arrazekat. Enbeste ordu sartuta eta errekonozimendu hori iritsiko da. Ospea... nola nertzen dek? Leno eman diaten alguma hortik dagak. Eta haumiak? Berez guztia ez daizkiat. Parkian, elatua jaten... baina nere ume bat? Noiz. Ostia, eta krisia? Oize, soluzio dantuko aldek. Ze krisi? Hemengua, o hemengua. Zer, ez diak erantzun garbirik ematen, eh? Ba ez, danak igualak zate. Baki zuen ni lekuz kanpona hola. Da nian airisten zatenean, jada enaiz existitzen. Dal ere, galdezea.